Ekainaren 30 merkatua hastear dagoia da eta udako kulebroia izan alzena bere amaierara heltzear dagoela dirudi. Martin Zubimendi ez dakigu Londresen dagoen edo ez, baina Arsenalera doa bai edo bai, ehuneko ehunean, eta gaur horri buruz hitz egin behar dugu, ze ez da edonor eta irteera hau garrantzitsua da. Hori da, medio batzuek jada, esate dute Londresen dagoela, beste batzuek ezetz diote, baina, argi dagoena da, aste hauetan, hori, zuk aipatu duzun kulebroi hori, ja, amaitu ingo dala. Gaurkoan, bere trajektoria, bere ibilbidia aipatuko dugu, nondik norakoak, eta baitxa ere, realak ze galtzen duen, ze nahikotxo da. Gero amaieran, gure, porra botako dugu, ordenagailuaren laguntzarekin, ea nor etorri daiteken, baina, nahi baduzu, argi da hasi bere ibilbidearekin, ez? Bai, gogoratu behar da, azkeneko aldian, esan zutenean Martin Zubimendi Londresen zegoela, Zurriolan zegoela, orduan ez dakigu ze puntutaraino den egia edo ez, baina bai, zuk esan duzun moduan, gero amaieran bota ditzakegu pare bat izen, ordezko modua horrek duelako benetako interesa eta hori delako benetan zaila, ez? Baina, Martin Zubimendi deno dakigu ze jokalari den, Sansen hasi zen, 2016-17 urtean, gero 3 urteren ondoren, lehenengo taldera jauzia eman zuen, eta orain arte nik esango nuke Merino, Lenormand eta Oyarzabalekin batera Realaren zutabe izan dela, eta horrela diote bere datuek eta bere zenbakiek, ez? Jokalari ezinbestekoa izan da bai Imanolentzat, bai Xabi Alonsorentzat lehenago eta bai Aitor Zulaikarentzat, eta orduan horrek erakusten du ere, jokalari hau benetan garrantzitsua dela. Hori da, momentu honetan bakarrik aipatu dituzun jokalari horietatik Oyarzabal dakau taldean, orduan, hori aipatu behar du. Eta hori, zuke aipatu duzuna, planteau dezakegu ea bere trebetasuna, naturazko trebetasuna izan dan, edo bere entrenatzaileen ondorio bat, ez? Mai handiko entrenatzaileak aipatu dituzu. Bai Alguacil, bai Zulaika, bai Xabi Alonso, azken hau bere idolua, eta bere jokatzeko modu horretan reflejau da, ez? Eta gero, realera nola iritsi izan, momentu, nik uste nahiko ez erresian, ze jokalari nahiko onak zeuden, batez ere Zelai erdixan, adibidez Prado, Ilarra, Guevara, Merino, orduan, Zelai erdi horretan leku bat itxia, oso zaila zeukan. Bai, eta gainera oso gazte, ez? Egia esan nik enuen Zubimendi ezagutzen, egia da enuela Sanse jarraitzen orain bezala, eta eneukan beraren erreferentziarik, eta lehenengo denboraldia bikaina egin zuen, gero egia da ere, pare bat anekdota arraro xamar dituela, baina adibidez finalean, ez? Kopako finala baino egun bat lehenago, Ilarrak mina hartu zuen, eta Zubimendi jokatu zuen, eta partida bikaina egin zuen, Merino izan zen MVP-a, baina Zubimendik ere partida borobi egin zuen, gero Eurokopako finalean ere zerbait antzeko gertatu zen, deskantzuan Rodrik min hartu zuen, eta bere erten zenean Kriston partida bota zuen, Kriston bigarren zatia, eta horrelako anekdota erakusten dituztenak ere, Zubimendi benetan taia mundialeko, esaten den moduan, jokalaria dela, eta agian bere karreran jauzi hau ematea erabaki badu, dela benetan uste duelako beste maila batera heldu daitekela, eta guk ere uste dugu. Bai, momentu zaietan, aurpegi eman duen jokalari bat izan da, aipatu duzun bi final horietan, eta orduan, baja sentsible izango da Realarentzat, baina hori, egisa da, Reala, azken 5 urte hauetan, bost Europako klasifikazio eman dituela, Championsa jolastu du, osea, ezin diogu zer aurpegiratu, eta guk uste duguna da, bere karreran beste pauso bat aurrera eman nahi duala, taia mundialeko klub batean jolastuz. Nabarmentzeko zifrak aurten, aurten barkatu ez, Realian 10 gol eta 9 asistentzia, duelo gehien irabazi dituen Realeko 3. jokalaria aurten, 160, eta azkenean baloiarekin metro asko aurreratu dituen jokalari bat izan da batez ere, orduan parte horretatik Realak asko galduko du. Gauza asko errazten ditu zelaian, ez? Bai baloiarekin, badakigu zenolako kalitatea duen, eta gero, bai defentsiboki ere, denbora osoa laguntzak ematen, eske pasada bat da, Zubimendi, eta horretxagatik
eramaten du Arsenalek, baina Bayerrek ere nahi zion, Barsak ere bai, hau da, ez da talde bakarra bere atzetik ibili. E, lehen, zuk aipatu duzun moduan bere erabakia da, eta hau errespetatu behar da. Hemen Mm. beste eztabaida bat ireki dezakegu, justo atzo Twitterren komentatzen zuten apare batek, Samu, Pablo Pareak, Martin Zubimendi Realeko leyenda dela esan dezakegu. Hau ja eztabaida sakona da, ze azkenean ze puntutaraino da leyenda, ez? Griezmann Realeko leyenda da, Carlos Hori Vela da. Realeko leyenda da. Em, Azkenean ez dau ezer, edo baremorik hori neurtu dezakena, ez? Ez mhm, dakigu guretzat jokalari oso garrantzitsua da, historikoki Realak, gogoratuko don jokalari bat izango da, Merino bezala, Lenormand bezala, eta Silva bezala, baina One Clubman izateko aukera zoan jokalari bat izan zen, eta ikusi dugu, zuela izatera iritsi nahi. Orduan, ordezkoekin nahi badozu algera hasi, zoze geixo espaldi manozu gehitxu. Ez, nik ere horixe uste dut. Azkenean ez dugu Martin Zubimendiren oroitzapen txarrik izango Realeko jokalari moduan. Asko eman du, Kopa, Europarako sailkapenak, Championsa, Lesionatuta asko, jolastera iritsi da ere. Osea, hori da, eta horrek ere asko esaten du. lehenago joan zitekeen eta ez da joan, eta orain erabaki du jauzi hau egitea, eta bueno, guk errespetatzen dugu, nahiko genuke bere karrera osoa Realean egitea, baina badakigu hori errealitatetik nahiko aldenduta dagoela gaur egun. Eta bueno, nahi baduzu orain ordezkoekin hasiko gara, hemen beste galdera bat daukagu, ez? Zer nahi du fitxatu Realak? Zubimendiren profil hori beteko duen jokalari bat, edo box to box bat eta Zubimendiren utzune hori Gorrotxategirekin eta Urkorekin bete. Hori da, beste alde batetik ere, 3 aukera izango ditu Realak. Alde batetik, Zubietatik tira, ez? Urko, Gorrotxa, jokalari hauek, ikusia lehenengo mailan jokatzeko gai diren ala ez. Bestetik, etorkizuneko proiektu bat fitxatu, hau agian nik iruretatik, aukera kaskarrena ikusteot. Bai, hau Sanserentzat Zubietan, agian, ez? hori da, eta Zubietan baditzu horrelako jokalariak. Eta hirugarrena esperientzia duen jokalari bat ekartzea, eta nik uste hau agian, onena izango litzatekela. Bai, eta horretxetarako justo ordenagailuari galdetu diogu, ez? Datuak alderatuz, sei jokalari etorri aldiren, kontuan izan da, Hori da. Realak 66 milioi euro izango dituela bankuan, baina agian ez dela etorkizuneko proiektu bat bilatzen, eta horrek inplikatzen du jokalari merkeago edo veteranoago bat ekartzea. Atera den lehenengo izena, nahiko logikoa da, eta gainera Zubimendirekin zerikusia dauka Thomas Partey da. Thomas Parteyk orantxe bukatzen du kontratua gaur, esaterako, eta perfil fisikoa da, esperientzia dauka ligan, esperientzia dauka Premierren, 32 urte ditu, eta agian Realak behar duen Merino moduko profil fisiko hori eman dezake, ez? Hori da, Martinen ezaugarri nahiko txo partekatzen dituen jokalari bat da, baina egisa da traba bat daola erditxik, eta da, fitxa oso altua dakala, ez dakit 10 milioi euro, edo ez dakit zenbat milioi euro kobratzen zitsuan Arsenalen, baina Real argi dau, ez duela horren soldatan disa ordainduko. Gero, bestetik, geixen gerturatzen zan jokalaria Martineruntz, zan Amir Richardson. Fiorentinako jokalaria, 23 urte, Marokoarra. Proiektu hau gaztia, bez? Etorkizuneko proiektua bezala, hori da, izendatu genezake, baina zalantza asko ematen dizkit jokalari honek, orduan nik uste Parteyena, mets nahiko, ez dakit, bustia izango litzateke, ekartzia, batez ere hori, bere esperientzia handiko jokalari bat delako, eta katxe handisa dakan jokalari bat delako. Argi dagoena da, aurten Gorrotxategik eta Urkok garantzia izango dutela, ikusiko dugu aurre denboraldian. Eta aukera bat izango dutela, gai diazela erakusteko. Hori zalantzari gabe. Ikusiko dugu aurre denboraldian, ea Sergio Franciscok nola planteatzen duen eskema ere. Ez da berdina, 4-2-3 batekin jokatzea edo 4-3-3 batekin, ez? Hor, o bat sartzen da, o biak sartzen dira. Gero, Beñaturrientes ere badago, Ola Sagaztik ere postu horretan jokatu dezake, baina gure ustez, utzita irteten da, edo bigarren paper bat izango du zela erdian,
Eta orduan, bueno, ikusi behar da nola gestionatzen duen Realak, argi dago merkatuan profil hori bilatuko duela, eta guk pare bat izen bota ditugu. Ez da informazioa, Hori soilik da. ordenagailuan datuak alderatuz bilatu duguna da. Orduan, ikusiko dugu zer gertatzen den hurrengo egunetan eta asteetan, baina argi dago Zubimendirena lehenago edo beranduago ofiziala izango dela, eta Bai. horretxegatik igoko dugu bideo hau, ez? Bai, amaitsu aurretik, aipatu nahiko nuke esatia, ba hori, azkenean direktibaren helburua datorren denboraldirako ez dakigula zein dan, ez? Suposatzen dugu Europara iristea dela. Hori argitu behar dute beraiek ere. Hori da, batez ere, helmuga zein dan, ez? Helburua Hori da. zein dan. Orduan, hori eukitzerakoan, baia argi hau eukiko dugu ze profil bilatu nahiko duan Realak. Momentuz ez daukagu horren informazioa, orduan ez ari gera, ba, bueno, gure pronostikoak edo gure porrak botatzen. Uste Hori da. duguna, ba, gertatu daitekera. Orduan, ba, hori, zonek aipatu duan bezala, ba, bueno, argi ibiliko gera informazioarekin eta zehoko gera, ba, hori, ekartzen gaurkotasun guztixa, Realaren inguruan. Edozein berri hementxe kontatuko dugu. Hori da.